Nestor Basterretxearekin batera, egin eta egunkaria komunikabideak saritu ziren atzo, eta urrezko bereizgarriak eman zitzaizkien haiei. Guztiek egindako ekarpen sozial zein artistikoa eskertzea izan zen asmoa, baina nagusiki. Jendarte osoaren eta bereziki ahulenen edo ahotsik gabekoen alde egindako lana saritzea. Hedabide bietako langileek oso presente izan zituzten oraindik ere preso dauden edo auziperatuak izan diren lankideak, haiei eskaini zizkieten sariak. Eginek informazio eskubide eta adierazpen askatasunaren alde egindako lana nabarmendu zen lehenik. Ordura arte, ahotsik ez zuten sektore zabalen ahots berria sortu zuten, eta herritarren diruaz eta laguntzaz sortutakoa izan zen hura. Beste inon ateratzen ez ziren informazio eta iritziak ematen zituen eginek, eta herriaren pluraltasuna indartzera ailegatu zen. Kaltea ez zitzaion bakarrik langile multzo batei egin. Kaltea gure herriari egin zitzaion. Ahots bat kendu, lapurtu egin ziotelako. 10 urte dira egunkaria itxi zutela. Herri ekimenak sortu zuen 13 urte lehenago. Ezinik ez zegoela erakutsi zuten bertan lanean aritu ziren langileek. Gertaerak euskaraz konta zitezkela frogatu zuten, horretarako hizkuntza prestatu behar izan bazuten ere. Egunkariari eskerrak, uste dut euskalgintza egituratu egin izan dela, elkarren berri jakiterakoan elkarlana sortu izan dela, eta prozesu guztia ere elkarlanean eta auzolanean egiteaz aparte, nik uste geroko prozesuak ere, gero sortu izan diren bestelako ekimenak, konseilua eman dezagun eta beste asko egunkaririk gabe ulertezina direla. Guztiak ere harro ziren eta harro daude egin zutenarekin. Ordenagailuetako tekla soinua, inprimatzaileak, flashak, mikrofonoak, isilarazi ziren orain urte batzuk. Haien ahotsek sendo hitz egiten dute oraindik. Argi dago. Ez dut esageratuko, esaten baldin badut Euskal Herriko benetako argazkia egiten lagundu zutela. Haiek gabe, haien lanik gabe, hankamotz geratuko zan urrengo belaunaldiek ikusiko duten argazkia.